Bor podcastak. Bala, memoria historiko feministarik Euskal Gatazkan, Maider Galardi Fernandez de Agirrek Euskal Gatazkaren errelato eta diskurtsoak ikertu ditu azken urteetan. Hala, tesiaren sintesia eskatu genion Borbor solasaldi zikloan. Euskal Gatazkaren errelato feministak izan zituelarik izpide. Ertzoriek eta lehenbiziko galdera Maider derrigorrezkoa bada, nor den Maider Galardi Fernandez de Agirre eta nola iritsi zaren ikerketa hau egitera edo, halako relato edo diskurtsoak sortzera? Maider Galardi erena Fernandez de Agirre eta hori hemen Araban nagola, hobeto guretzen da, baina beste toki askotan Agirrerekin aurrera segitzen dut, hamar beti esaten ditea Fernandez horretaz lotxatzen aizen, edo abizten usteaz lotxatzen aizen, hemen uste badagoela markoa abizten hori ere mai gainean jartzeko edo reivindikatzeko. Maider Galardi de Agirre beraz da lasarteko neska gazte bat, ez hain gaztea dena baina oraindik ere orain irakurria dena, ze hortaz konturatu naiz, ni nagoen 30. krisian, baina lehen ez naiz dela lehioan kampusean klase ematen, gute naizen bakoitzan gela bat irekitzeko gitzaren bila ezaintzara, pentsatzen dute ikaslea naizela. Eta ez diate sinisten eta pentsatzen dute ezagizzer egin barretera eta ez, programatu dira eta batean autoritatearen paperetik aritzea topatzen zait. Baina, gaztetasun horrekin horrendik burrukan nago. Lasarteko izatearen niretzako bada, ardatz nagusi bat bizi geralako eskualde batean oso euskalduna dena hitzez eta seguraski nortasunez. Eta beraz, guk Hernani eta Usurbilen artean oso seinalatuak gara espainolak, etorkinak eta gorritxoak izateagatik. Eta, euskara zuten esatezen dian laudio nahiko erdalduna dela eta, gogoeta edo behar horietatik sortzen dara erdia ekintze faktoriaren proiektua. Eta ustez holako testuingurua tokatzen zaigula oso sortzaileak izatea ez eta erresistenteak ere bai. Eta orduan lasarten ala tokatzen zaigu eta ara ere hainbestetan entzunet lasarteko izateko oso egiten ez euskeraz edo ezakazu oso euskera batua lasartekoa izateko eta sentitzen dut alde horretatik batzuetan ningune horrek baduela ere privilegiotik, nire familia bai izan ere ikaren partetik familia bai darako lasartekoa edo astigarrakoa beti denik ez, eta ordunik aukera izan dut euskera etxetik eta gaztetatik jasotzeko, baina ara ere, nire kuadrilean horrela izan ez den arren, eta esaten den arren oso herri erranduna dela, ni eguneko 80 egin dezaket euskera zen bizitza, orduan, usta ez zait lasarteren alde hori aldarrikatzea. Eta uste dut, baduela zer ikusi ere, txikitatik etxean jaso dugulako euskerarekiko atxikimendu hori eta resistentziarako posizio hori. Txikitatik jaso dugu Euskaldun egunkaria etxean aurrena, gero berria egunkaria, eta handik urte batzuetara, baina naiz eta soziologia eta zientzia politikoak ikasi ditun, berria egunkarian hasi nintzaranean, praktika batzuk egin ditun eta gero hartu ninduten eta jartzen dut kazetari bezala 6 urte ez egunkarien eta horren kolaboratzen. Eta bitartean ikasketei dagokienez, bukatu nunean, gradua bukatu nunean, pixka bate hola galduta, baina zereak periodikoan lanean nengon eta ezakit beti, batez ere mugimendu feministan ibilia oso gaztetatik aukera ireki izbidaten edo aukera ireki zitzaidan ikasketa feministen masterra egiteko EHU eta, nire grado mediako laneko tutore Marta Lusan izan ziren ez nire master bukaera laneko tutorea,
zergatik ez. Irantzu Barrerari aurrekoan entzun nion, feminista bezala importantea dira bakarria eta teoria, eta bitako bat pata bat mazaizu izan da dira teoria patatzen zura eta karea eta kasurunez. Nik igual erekan beste teoria eta eman zidan marko bat, eta batez ere eman zidan aukera bat, buruan nekan ikerketa bat lehenago niretzat importantea zen, memoriaren kontua, Euskal Gatazkaren gai eta feminismoa nolabait uztartzeko. Zerari berean, berrian banen bilen politika eta gizarte sailean, asko Euskal Gatazkari buruz idazten eta asko indarkeria matxistari buruz idazten, nire militantzia batik ere oso presente neukan gai bat zelako, eta orduan pentsatu nuen master bukaerako lana bihar batzoiek uztartuta egitea. Eta hor gertatu duzan, edo pixka bat, banekin bi gai horiek lotu nahi ditula, ez oso ondo nondik, eta pixka bat denago hasi nintzen herriko preso bati bisitan, nolabait elkartasun kenu bezala edo konpromiso politiko bezala, eta hasieran nindoan nire lagun batekin edo nire kide batekin gizonezkoa zena, eta momentu baten erabakinan nahiko konfiantza bat genuela presoarekin norbera bere kabuz juteko, eta horrela akordo genuela zegoen, eta 6 hilabetero aldatu behar ziren zerrendak, behintzat eukizezake zezan gazte bat 6 bakoitzean, eta horrela maizango junako ginenakoan. Eta, nire lagunarekin juteari gutzen nionean, aldatu zen, ni nola irakurtzen ninduten ere komunitate horren barruan, ez? Nik uste dut, bi urte pasatan gero, bisitan hon presoa horren laguntzat, edo kidetzat, edo herritartzat hartzen nindutela, eta kontuatu nintzen, irakurrian nintzala preso horren bikote bezala. Eta preso horrek, orain, 74 urte ditu, da nire osaba izango balitzu zela. Eta garaian, zezkan, 11 gutxiago, ez? Eta iruditzen zitzaiken, arregarrean nola irapasa. Zebat nela dutaz dauden sexu genero sistemaren araberako rolak, halako neska gazte bat, 18 urteko neska gazte bat, imaginarioan, enparejatzeko, berromasen 18 urteko tipo batekin. Eta esan hemen dago ikergaia, eta zentratu nintzen orduan gatazkan implikatuta sendide edo lagunak eduki dituzten emakumeen bizipenetan. Hau da, preso baten sendide emakumea, izan diren ama, arreba, bikotekidea, deportatuen bikotekideak dara, gailetikako baten emaztea, ezakit eman kasusita, ez? Torturaren ondorio ezin dago baten araba. Eta, ulertze bat dugu gatazkak forma multipliak eduki dituela, baita ere, etaren indarkeriak esandako horien sendide edo lagun emakumeekin. Eta orduan, hortan jardun naiz, master bukaerako lanak kontuan hartzen dugu, 2017tik hona, tesiak kontuan hartzen dugu, azkeneko 4 urteak. Eta orain, nago entregatzeko. Orduan, nago oso pozik eta oso eskertuta tesian parte hartu duten emakume hau guztiekin, uste oso ariketa generosoa dutela, eta sinetxita nago, ekarpen bat egin dezakela memoriari buruz daukagun uste eta iruditeria guztian. Ikuspegi feministak falta du memoria historikoa herri horretan, batez ere Euskal Gatazkan? Egia da, azkeneko urtetan, batez ere esango nuke, gatazka politikoa armatuaren, zeren gatazka politikoa existitzen da oraindik ez, baina gatazka politikoa armatuaren adierazpide fuerteena edo disolbatuz jundan bezala edo larriz gatazka, Euskal Gatazka deitzen dugun hori txikituz jundan bezala,
beste gatazka batzuk azaleratu dira eta egia dela, etaren behin betiko suetenaren ostean, 2011-tik aurrera, mugimendu feministaren alderdi batzuk eta persona batzuk, mugimendu feministarekin engaiatuta daudenak, edo badaudenak nolabait akademiaren mundu feministan hor nolabait lanean, hasten diala geroz eta gehiago gaian arakatzen. Baina, atzerako ere jo dezakegu, Teresa del Valle, igual izen batzuk botako ditut, ez dena inola oso pedantea izan, baina Teresa del Valle da horrela Euskal Herriko antropologa aitzindarietako bat, eta beraina 1985 hitz egiten du Euskal Gatazkara aztertzeko ikuspegi feministaren beharraz, baina badirudi ahaztu zaigula, ez? Beste herri batzuen historiari begiratuta, bai Kolonbian, bai Irlandan, bai Jugoslaviako zatiketaren gatazkan, El Salvadorren, Guatemalan, asko dira gaiari buruz ikuspegi feministatik heldu dioten ikerketak. Eta Euskal Gatazkan aletxoak badauden arren eta gero eta gehiago hitz egiten den arren, kostatzen zaigu oraindik. Nik ulertzen dut kostatzea, besteak beste, aipatu ditudan gatazka horiek guztiak bate prozesu estandarizatu bat eduki dutelako, egiaztagarria izan dena nazioarteko beste eragile batzuengatik, eta beraz, erresago delako ikuspegia txertatzea prozesu horietan guztietan. Euskal Herrian ez da egon alako bake prozesu estandarizaturik, orduan, halakorik ez baldin badago ere, etxeateliatutik egiten hastean litzatekeela pentsa daiteke. Halaren ere mina da edo askotan hitz egiten dela gatazkaren ondorioen irakurketa interbalaz eta askotariko ikuspegia kontuan hartzen dituena eta baina gero benetan ez da egiten, ez? Eta iruditzen gauza asko piztatuta daudela, precisamente ez garako hau sartzen urratxo egin batean. Euskal Gatazkaren irakurketa gitarra gelditzeko proposamen feminista zuke lan duzu honuna, irakurketa edo relato hori gainditzen bidean zer resistentzia topatu dituzu imaginatzen dut, gatazkak beti dakar talka, mina konfrontazio bat eta reparazio fase bat, eta ikortza bat, balizko itziera bat iristeko nosbait, elkarrizketatutako edo, jasotako testigantza edo gogoeta horietan nabaritu duzu alduntze edo boteretze edo desboteretze edo... Nik hitz egitenean gatazkaren analisi ez bitarrak behar ditugula, eta beste hitz oso potolo bat, ez binarismo eta binarismoarekin hautsi beharra, berez oso ideia sinplea da, dara feminismotik azken aldian asko esaten dena, eta dara, daukagula buruaina programatuta, baina Grezia filosofuen garaitik, Aristoteles eta abarren garaitik, munduak denbora guztian bitan banatu beharraren kontua. Hasita, sinple denik, onak eta txarrak. Natura eta gizakia, emozioak eta errazoia, emakumeak eta gizonak, eta horrela jarraitu dezakegu bitartasun hori erreproduzitzen denbora guztian. Horregatik horre esaten batzuk bestiak, eta horre eskolas bat egin da ez, kasu honetan ere batzuk onak dira ez, beste batzuk txarrak dira, eta horren gainean egitzen da relato oso bat. Baina egia esan, nahiz eta jakin, bitartasunak edo binarismoak operatzen duela, egia da, badagoela relato bat, batzuk irabazi dutena eta besteak galdu dutena ez, eta badago relato bat, batzuk onak izan diana eta besteak terroristak izan diana. Eta badago relato bat, baita ere, sexu genero sistemarekin zer ikusia duena, hau da, emakumeak zaintzaileak direla eta gizonak direla, etengabeko eta 24 orduz gudariak direla eta adibidez. Eta beraz, emakumeak izan daitezke biktima pasiboak eta gizonezkoak nolabait parte hartu dutena.
Eta gero, elkarrizketak egin dituenean, hau guztia ez da hain horrela. Emakumeak ez dira bakarrik zaintzaileak izan, emakumeak ez dira bakarrik biktimen paperean egon, bi aldeak ez daude hain ondo bereizita, hau da nik askotan jartzen duten adibide bat, baina jende ezagik nire inguruan kuadrilan edo inguruen entzun eta askotan dakatu azkaria, gaurretako azkaria dakat, eta bat dator, nire osaga ertzaina. Edo alderantziz, oso arraroa da, batez ere belaunaldi batzuetan ez ezagutza inor, momenturen batean gai honekin lotuta atxilotuak izaten adibidez. Oso nahasita gaude. Nahiz eta, gero relatoak ere bere importantzia hartzen du, imaginario kolektibo batzuk sortzen dira, eta orduan badirudi oso etxaituta egon gerala, izango da etxaituta, baina oso nahasita ere, ez? Alde horiek ez dira, alde horiek bastante mugikorrak izan dira. Orduan, adibide sinpleak jartzearen, ezatik, batzutan ematen du alde bat eta bestean. Baina, nik 80-90ko hamarkadarekin egin ez lana, eta guztira, garai horretan 15 eragile armatu daude. Ez da estatua versus eta bakarrik, ez? Badaude talde parapolizialak, izan daiteke Guardia Espainol, GAL, AAA, badaude polizia espainiarrak eta frantsesak, horiek eragile armatuak dira. Eta orduan daude 3 tipo polizia, Frantzian eta 3 tipo polizia adibidez Espainian, baina gero ere ezker iraultzailearen barruan ere ez da bakarrik. Eta garai horretan 3 eta desberdin egon ziren, nahiz eta bukara arte batek bakarrik iraun duen, ez? Gero badago beste mugimendu armatu bat, iraultza ditzen dela, badago iparretarrak Euskal Herrian eta komando autonomoak, eta beraien artean ere gatazkak daude. Orduan ez da horren sinplea esatea batzuk eta besteak ez baizik da, garai nazi horretan askotariko eragile armatuak zeuden, eta orduan ideia horrek, biko ideia horrek buskatzen digu horretan benetan pentsamenduak. Beste adibide bat dela aipatu den zaintzarena, emakumeak ez dira bakarrik zaintzaileak izan, edo ez dira bakarrik eroso sentitu zaintzaile rol horretan, ez? Nik onere esemeak hartzean dago, eta dena emango nuke nire esemeagatik, eta azero gunez bisitan, eta egingo dio lavadora, ez. Batzu daude, resistentzia jartzen dutenak horrik, esaten dutenak, ez guztiela bidea pixka bat, ez? Eta hor hausten dute, rol horrekin ere, ez da bakarrik gizonezko gudariak emakume zaintzaileak, gero indarkeriaren kontua ere, badirudi indarkeria bakarrik gurutzatua izan dela, alde batekoak bestekoi eta alderantziz, baina talde barruan ere existitu dira indarkeriak, eta gero zute aipatzen zenean da, erresistentziena, ez? Eta emakume hauek nolabait parte hartu dute, erabaki dute moduren batean egotea gatazkan, ez? Zure senarra etakil baldin badu eta politikaria baldin bazan eta urtero eudiko baldin badu dezu oroimen egun bat, aukera daukazu modu intimoan egiteko edo aukera daukazu publikoan egiteko, ez? Eta badaude batzuk urtero telebistak jasotzen dituztenak, ematen dituztenak adierazpen batzuk, eta nolabait ere, gatazkaren bilakaeraren parte hartze bat eduki dutenak modu batera esatearen, ez? Orduan erresistitu dute eta horretaz aparte parte hartu dute, ez? Niretzat importanta esan, kaja horiekin haustean. Euskal gatazka tabua izan da batzuentzako, batzuk heldu egin diot eta beste batzuk alboratu. Hori hartzen duzu? Bai, egia da, suerte eukidetela elkarrizketatu ditudan personekin batzuk ezagutzen ditun, beste batzuk berrian kazetaren egonez sarbidea eukidet edo autoridea gehiago eukidet haiekin biltzeko, eta beste batzuk egiten ezagutzen eta saiatu naiz modu goxoan edo egiten. Hori beti egon da, aldezakorrik beti egon da kafe hartze bat denago, esplikatzea, nik argi esaten nien zein zan nire posizioa, uste
objektibitatea ez dela existitzen, ez kazetaritzan eta ez da ikerketan, dena gure balbaetik pasatzen da, eta zuk gaiarekiko nola kupatzen zelan horrek horrez eragiten du. Horrek ez du esan nahi, lan rigurosoak egin ezin ditugunik, ez? Eta ni hortan saiatu naiz objektibitatea zalantzan jartzen, baina rigurositatea ez, edo saiatzen bermatzen. Hoi esan da, enkartzen nintzen, kontatzen nien ere roioak, kontatzen nien nik netorren, esaten nien nik Euskal Gatazkaz hitz egiten nula, batzuk ez zeuden ados, batzuk nahi gauzuten indarkeria zikloaren buruz hitz egin, beste batzuk terrorismo hitza erabili dute beraien narratibetan, nahiz eta nik gero tesian ez deten erabiltzen ez bada hain hitzetan. Eta orduan, claro, aurre elkarrizketa horietan kontatzen zizkiaten gauza pila bat, eta gero, geratzen ginean elkarrizketa egiteko grabadorarekin, de repente beste pelikula bat kontatzen zizkiaten. Edo eskatzen zizkiaten grabadora eteteko. Edo batekin aurre elkarrizketa hau egiteko geratu nintzenean, kontuatu nintzen ezizetela ja elkarrizketa ematen, eta nio, jetxin nintzen, hori kafe bat hartzea, kuadernori gabe, eta ez gaina ez gustatzen intimidatzea, eta oso bali bada off the record, guztiz off the record, apunterik eta ez gabe. Eta, esan no, hiru ordutan gero esan egun, nahi bat, ez dunean elkartu gaitezken berriro, eta esan ez bitu, esan dizutena esan dizut, erabili dezakezu tesian, baina ez dena gehiago jakin hori buruz, ez nire eragiten dit. Esan no, bai adio, etxe egon nintzen korrika, pixoa bolkatzera esan zidan, eman zizkian sensazio guztiak, eta noski badago tabu bat, eta batez ere badago bildur bat, zeini eragin dion zuk esan dakoa. Eta zentzu hortan, argi eta garbi izan guztiak anonimoak dira, baina kasu honetan anonimotasuna berri izan da pixka bat urrutiago, ezin izan ditut kokatu geografikoki oso zehatz adibidez, badaudelako kontu batzuk, nahiz eta saiatu nahi zen distantzia temporal bat hartzen, oraindik preskribitu ez dutenak, batzuk judizialki, baina beste batzuk ere emozionalki ez. Batek esaten zidan, zu etxean zoaz orain igortuko grabaketa batekin zure ustez informazio asko duena eta pozten nahi zure batik, baina nioan nioa olako zauri batekin irekita eta honi ezingo diot bueltan denbora batean. Eta hau, foro sozialiko kide batekin ere hitz egiten nun, azken handian ere oso modan dagoela gatazkaz ari eranean edo torturez ari eranean, meloiak irekitzaren movida, baina zenbateraino da gure jakin mina eta zenbateraino da erreparazioa, ez? Nik ere hasieran oso inozente sinisten nuen prozesuak feminista bat emazan bukatu nahi nula emakume hauen aitortza eta alduntza batekin. Eta nahi nun beraien gogotean topen erekin ikerketan eta baina gero egia da, tesia nire invento bat dela, nire gogoetu zainan gai bat dela, nahiz eta beharrezkoa dara pentsatu ala ez, nik jasotzen dela soldata bat, eta ez ahi, gorrunik ezin diet eskartu implikatuta egoteko lagunte montan, eta gainera askotan, beraien badituztela, beraien mekanismo propioak zauri horiek sendatzeko, edo erabakitzeko ez irekitzeko, nik horietan intervenitu gabe ez, eta hori izan da prosaibidez prozesuaren ikaspen handitako bat, iruditzen zait, nire ikasuntan hau bertu zaitera, baina bertu daitekela adibidez, komunidade arrazializatuarekin edo migrantearekin, gukuten gara espektatioa batzukin, altuntzearen izenean nahi gabe begirada nahiko asistentzialista batetik, eta egiten niri beraiek erritmoak markatzeak, izan da ikaspen handi bat. Beste denborarik elatzeko, beste ikaspenetako izan daiteke, gatazka guztik daukatela eragiten dutela min bat, eta erreparatu behar bat biktimak izan dira urteetan entzun ditugu beste kontzeptutako batzuk, bat ez ere, alde guztietako biktimen aitortza eta erreparazio hori, uste duzu eman dela edo jasotako edo entzundako bizipenetatik?
Bai, claramente ez da eman reparazio hori eta gutxiago guztiekin modu berean, baina ez da eman hainbat subjektu ez ditugulako aitortu. Adibidez, aldebiko hortan ez, galekilakoaren arrebak ezagun aitortza eta kilakoarenak badu aitortza, noski hori badago, baina badaude beste subjektu batzuk oraindik izkutuagoan daudenak. Pentsatzen dugu Euskal Gatazkaren eragina jasan dutela persona konkretu batzuek, seguraski Euskal Herritarrak, askotako formatarikoak, edo Estatu espainolean egon izan diren kaltetuak. Baina, horrela, kalkulo azkarrak egiten eta niri bastante sorpresa zartu ninduen gai bat izan zen, adibidez, baina zentzua duena. Nik 3 emakume Latinoamerikar elkarrizketatu ditut, ez ditut bilatu, eta hala ere konturatu naiz, zenbakitan asko izan behar dira, egon baldin badira, Euskal Errefuxiatu asko, Ego Amerikan kundianak errefuxiatuta egoteko, askotan enroiatu dira hango emakumeekin. Orduan, zer gertatu da, batzuetan emakume horiekin. Gizonezkoa itzuli denean, emakumezkoa ere berarekin etorri da Euskal Herrian. Horietako kasu askotan, gizonezkoak jarraitu du errefuxiatu Ipar Euskal Herrian edo jarraitu du klandestinitate egoera batean Ipar Euskal Herrian. Eta emakume horiek ere klandestinoki egon behar izan dira, kasu honetan nire elkarrizketatu dituenak Ego Euskal Herrian, baina beste arrazoi bategatik dara ez ezkatela papera. Orduan, eta pasa dute rato bat horrela, papera adibidez ordenatu arte edo egitekartasun hori lortu arte, ez? Kaltetu horiek ere, gatazkaren kaltetu horietaz ere ez gara gogoratzen, eta sin embargo, ni konturatu naiz, ez dakit, oain gogoa ematen dit, inventario bat egiteko, elkarrizketatu ditut 3, baina burura etortzen zaizkit bote prontoan beste gau ezagutzen ditudanak, ez? Orduan, hor badago subjektibitate bat, gatazkarekin zerikusia kanon, eta ezan nahi tortua izan. Eta gatazka bat ere aldi berean, migrazio prozesua bizitzarena eta arrazializazio prozesua bizitzarena ez da ere problematizatu izan Euskal Gatazkaren barruan, ez? Orduan, hitz egiten dugunean aitortzaz eta biktimak eta hori guztiak, por supuesto, badago gai bat, dara, alde guztietako ez dituzela karte ordainak berdin jasotzen, eta hala bizi dute. Eta, aldi berean, badago beste subjektibitate batzuk ez duguna kontuan zen. Eta gero badago beste gauza bat, eta da, aitortzaz eta erreparazioa ez egiten dugunean, hitz egiten dugula gurutzatutako indarkeria horri buruzko erreparazioaz. Baina adibidez, etaren biktima batzuk jasan dute ustez beraien den komunitatearen aldetik indarkeria eta señalizazio oso argi bat, esate baterako esateagatik presoek beren eskubidea dituztela, ez? Eta elkarrizketatu den bat adibidez, leporatu zaiola behin baina gehiagotan, eta bere senarra hil aurretik dibortzio prozesuan zeudela, eta nola ez dut maite bere senarra, pixkat berdin izan zaiola, eta bere senarra hiltzea, ez da? Eta orduan gainera horrelako señalizazioak egoten dira lotuta eta zeharkatuta emakumeetasunarekin. Porque, claro, anai bat bere anaiarekin haserre baldin badago, eta hiltze baldin badu anaia, inoiz ez zaila señalatuko bere anaiarekin haserre baldin izan. Eta, sin embargo, emakume honi, señalatzen zaio, eta sare sozialetan egin zaio gizo jazarpena, dibortzioan bezalako, edo inoizen roiatzen zarako bizitiko batzuekin bere senarra ezakitu zegunean, eta edo alderatziz, demagun, preso baten bikotekide baten elkarrizketatzen dutela, eta emakume horrek erabakitzen dula preso horrekin harremana duztea, ez? Persona hori, kasu askotan, baztertu izan da bere komunitateenetik exigitzen zitzaiolako guztiaren gainetik zaintza bat. Orduan, hemen baditut Natalia Toro eta Sammiren hitz batzuk uste dira bastante interesgarria dira, eta botan nahiko nituzke.
Natalia da Latinoameriketako emakumeetako bat, gauza bera egiten dut, gustatuko litzaiake bere herrialde esatea, baina segurtasun kontuengatik, esan behar dut kontinentekoak direla en general, eta bera kontatzen du bere emigrazio prozesua nola izan zen, ez? Baina hasieran ezkutuan egon nintzen, ere ezkutuan, destrantez lan egiten, zer badago beste kontu bat, ez? Turista bisa modu batean bukatzen zaizula, klaro. 3 hilabete eta gero, hasieran bai, ezinegona, arrazakeria bai, dena. Ni etorri nintzen 6 hilabete eta gero elkartu ginen azkenean, eta gutu bat idatzi zuen, ari da bere bikoteaz, gutu bat idatzi zuen, bere herriko lagun batzuentzat, nor nintzen azaltzen eta mesedez niri babesa emateko. Ari da esaten, 6 hilabete pasatzitula ezkutuan. Izango balitz, ieslari bat, segurazki momentuan ezin da kontatu, 6 hilabete pasaitura klandestinean edo Australian, baina beste ikertza bat edukiko nuke, ez? Eta kasu honetan, Nataliak ez dauka. Eta bai esaten du, ezagutzen zitula persona solidari batzuk, eta asistela etxetxu batean biltzen. Sami ere Latinoamerikarra da, eta bere kasuan, etorri zen bera, bere herrialdean diktadura zegoen garaian, bere gurasoa jazakeak izan ziren, eta Frantzian egon ziren bizitzen, bere gaztaroa Frantzian egon ziren bizitzen, bere itzuli izan bere herrialdera, eta badauka herri zapaldu batekoa izatearen kontzientzia edo, ez? Eta handik urte batzutara itzultzen denean Frantziara, erabakitzen duen gaiatzea lagun bat egiten duen, erabakitzen duen lagun hori etxean dutzen. Eta orduan Sami dibortzio prozesu batean zegoen, 4 seme alaba zituelako, eta orduan azkenean atxilotzen dute Sami eta etxean jasotzen zuen militantea, eta orduan tipoak aprobetxatzen du egoera hori umearen kustodia eskatzeko. Eta orduan berak hori esaten du, está mucho más criminalizada una mujer militante o madre militante. No, sí. Vos sos una mala madre, sos una madre abandónica, sí, totalmente. La familia, consecuencias con el hijo más pequeño. En varias ocasiones él me dijo, Federico Tequideoia, y la gran consecuencia que hubo, que por suerte se paró antes, el padre del niño pidió la tenencia de la custodia completa, ¿no? Eta, uste dut ere ez dara kasu bakarrenetarikoa izango Samirena eta bukatzeko koronena, kasu honetan hitz egiten du barneko indarkeria horri buruz, bikotekidearen historiaz, eta mintzen hau pentsatzea hori bisitantza zela besteak desahogatu behar duelako, ze hori ere asko agona, ez? Tú eres un producto hecho para satisfacer las necesidades de una persona que ha dado todo por una causa mayor que nosotros. Hori pentsatzen duen jende asko dago, eta horako asko herria nintzen egon dira, herrietako zinegotziak. Ostia, aldatu behar dugu gizarte hau. Hau, asko demostratu behar dugu guk emakumeok, sinitzi behar dugu que no les necesitamos. Beraiekin magaude, beraiekin egon nahi dugulako dela. Mutino gazte bat badoa bisitan, preso baten gana badoa, porque claro, está totalmente convencido. Emakume gazte bat badoa, eta baldin badoa, está totalmente convencida, o le han engañado. Joder, eso me duele mogollón. ¿Qué pasa? Ez dudan erabakitzen nik. Orduan, hitz egiten dugunean aitortzaz, jakinda ere, gauza asko geratzen dira lantzeko, izan ere, esan ere, badago biktimen gane bat, Espainian baztertzen duan, sistematikoki, biktima multzo bat, eta baldin badago ere, adibidez, orain Nafarroan eta Eusko Legebiltzarreak bultzatuta, baldin badago ere, polizia abusu edo polizia kerien biktimen lege bat, ez dira inoiz iristen erreparazioik, ez? Eta orduan, hori bai, argitarrak bilatu behar da, gaina niri laburteko tesi batean tokatzen zaigire kapa batzuk arago gutea, eta ezin egitea persona kompletu batzuen aitortzari buruz hitz egiten, baina hemen mierda asko dago garbitzeko, eta bilatu behar diogu ere jende honi, ez dena uste salbuespena diana. Azken finean, gertzetan ez darrakatua, tesiaren sintesi bat eskatu beharko bagenizu, zer ondori azpimarrako zentuzte horrela, atzera begiratu duta,
iraneko relatoa osatze aldera ikuspegi feminista batetik. Betu, nire tesian hiru ardatz nagusi galdu ditut, da gazte gatazka egon dira urte hauetan, porque gatazka nagusiak ez egiten dugu euskal gatazka, baina egon dira beste batzuk. Niri gurutzatzen zaizkit, sexu genero sistemarena, klasearena eta arrazakerena, baina gero argiki beste batzuk ere egon dira, ez dakit drogen kontua, nabarien krisia edo konversio industrialaren krisia, LGTBI mugimenduaren gorakada, mugimenduaren gorakada, Euskal Herria bizi egon da honetaz aparte, edo honekin batera, ez? Hori bat, aitortza, gatazka gehiago egon direla, eta kasu honetan emakume hauei gurutzatu zaizkela hainbat gatazka, eta orduan egin behar dugula ikuspegi askoz osoago bat ikusteko nolako eragina duen gatazka bizitzea emakume bezala, nolako eragina duen gatazka bizitzea emakume razializatu bezala, nolako eragina duen gatazka bizitzea, ezakite, emakume langile bezala. Hori batetik, bestetik, indarkerietan saiatu nahi sartzen, ez? Aitortzen emakume hauek nahiz eta printzipioz ez zuten zuzenean parte hartu, nahiz eta esan duten usaintzek esatea bai parte hartu dutela, sujetu hartuko izan direla, emakume hauek ere indarkeria jasan dute, jarraipenak jasan dituzte, etxeko miaketak jasan dituzte, torturak ere jasan dituzte, seinalamenduak ere, jasan dute bullyinga, elkarrizketatu dut emakume bat eta kaita bere aita egin zuen, eta gero eskolara itzuli zenean, sartzen dizkioten ezakit fasisten paskinak sartzen dizkioten motxilan, gartsi egiten zuten eskolan pasilloa mamora eta ez, horrelako jazarpena ere jasan duten. Jasan duten ere bai, indarkeria bat askoz invisibleagoa dena, baina ere existitu dena, jasan duten indarkeria psikologikoa. Beraien identitatea ezkutatu behar izan dute bizira honari izateko. Jasan dituzten lekuan atze behartuak, porque, asko hitz egiten da, joan behar izan ziren enpresariei buruz eta joan behar izan ziren politikariei buruz. Eta hori jasota dago eta hori horrela izan da. Baina zure aita errefuxiatu aitortua baldin bada eta paperak baldin baditu Frantzian eta ematen baldin badite asilo politikoak eta zure egin berroen nazai para Euskal Herria horreko beste izen badaka. Asilo politikoa ematen baldin nazai eta familia baldin joaberekin da egon behar durako ardatua ingurune ustez seguru batean, ez? Orduan, lekualdatzen gertuak ere existitu dira Euskal Herrian. Jendeari eragotzi zaio lana egitea bereita preso egoteagatik edo jende batek laguna galdu ditu bereita pepiko zinegotzia zanean. Kalte asko daude eta gero indarkeria sexualizatua existitu da. Hau da, emakume izateagatik indarkeria politiko konkretu bat jasatea. Adibidez, aipatu duten Twitterreko zera guztiak, mehatxoi guztiak, baina baita ere, beste emakume elkarrizketatu ere beste emakume batek eduki ditu edabideak bere atzetik, idatzi dituzte artikulo pila bat, la madre de los etarras, bi izen espetxean egon direlako, askotan erabilida emakumeen gorputza torturetan ez beraiek torturatuak, hori ere noski, baina erabilida esate baterako baten kasuan berak 8 urte zituen beraita torturen ondorioz hil zanean, baina jasota dago bere aitari torturetan esan ziotela, aurra gotxatu zutela, aurra umezurtegi batera eramango zutela, orduan emakume on gorputza erabilia izan da, beste hainbat eskuinburutan bezala, gatazka politiko armatu honetan ere. Eta bukatzeko, emakume hauek ere parte hartu dutela, egin diotela aurre egunerokoari, esate baterako, lagun sare bidez, familiaren bidez, lortu dutela, eroso edo gintzat bizira uteko moduko indarra biltzea, egin diotela aurre autoritateari, funtzionarioei isin egiteko
moduak bilatu dituztela, bizkartzainei iskin egiteko moduak bilatu dituztela, eta baita ere parte hartze soziopolitikoa eduki dutela. Hau da, beti esaten dute maitasunagatik egiten dituztela gauzakiak. Ni maitasunagatik banoa bisita, ni maitasunagatik banoa Bruselasera parlamentura hitz egitera nire semearen gaixotasunaz. Ni maitasunagatik ateratzen nahi zurtero, nire senarraren heriotzako omenaldi ekitaldian, bai, ni hasieran azertatzen nintzen nola maitasunagatik, hau parte hartzen. Ni maitasunagatik nago presoen elkartean, ni maitasunagatik nago biktimen elkartean ez, zu parte hartzen duzu soziopolitikoki. Gauzadaz, zerri deitzen diogun parte hartzea, eta ea posible dugun esan parte hartu dugula, ez? Zer batzuetan. Baina hasieran asko azertatzen nintzen maitasuna esaten zutenean, irizitzaiarako banalizatzen zutela, eta gero egia da, orain, esatetela, bai, maitasuna da, baina guazen politizatzera eta guazen edukizuetetzera maitasun hori. Beraz, zer dira ondorioak, niretzako gatazkaren ikuspegi bidare hori gainditzeak ekartzen duela askoz ere aniztasun eta beraztasun gehiago memoriari dagokionez, subjektuak aniztu behar ditugula, eta horrek gatazkaren analisi konplexuagoak sustatzen dituela. Eta bizikidetza sustatzeko ikuspegi hau guztiak kontuan hartu behar diara, eta nire ustez bai horrek eta bai gogoetan feministak ekartzen du aitortzea gatazkak euskal gizartean maila desberdinetan eragina eduki duela. Uste arazotako bat gaur egun ez transmititzen, gai hau ez transmititzean dara, atzean utzi nahi dugula, baina ez dakigula ere ez da ongi nola transmititu edo nola egin lotura. Eta adibide bat jartzeagatik, orain dela gutxi, gainera Salvadorsen egin zutela reportaje bat, bizkartzainei buruz, ez? Ez zuten area, eta nahi gogoan atezian Jorge Egoleri idazteko, baina bizkartzaile horietako asko gaur egun batzuk asko jubilatuta egongo dira, baina batzuk indarkeria matxistak jasaten duten emakumeen bizkartzailean dira. Imaginatu behaietzat ze desgrazia izan behar duen, superheroiak izatetik, sin más, indarkeria matxistak jasaten duten emakumeen atzetik ibiltzea ez da. Eta ze izan behar duen emakumeentzako tipologia horretako jendea beraien segurtasuna bermatzen egotea. Hori da adibide bat, beste adibide bat. Noizbait, heldu beharko diogu, esate baterako, hori, Ipar Euskal Herrian egonandan errefuxiatua ataskatu, deportatu berdin zait hori horren inguruan dagoen alkoholismo tasa neurtzen adibidez, ez? Hori egin da Ipar Euskal esate baterako, egin da Korsikan ere. Horri buruz pentsatu beharko dago, edo pentsatu beharko da espetxetik geroz eta azkarrago ateratzen ari da jendeak ze ondorio dituen, ez? Eta jende honen guztiak, bezerako indarkeria batzuk esan dituen emakume guztiak, ze pinekin bizi diren eta ze osatzen prozesu kolektibo egin behar dugu. Eta horren guztiak demostratzen du nolabai gatazkak impregnatu da gizartean eta osatuko litzaiake daukan balioarekin aztertzen. Laro eta garraren hamarkadaren inguruan jarri dituzute fokoa, euskal gatazkari begirada edo relato feminista bat aitortze edo abiatze aldera. Hamarkada batzuk pasatu dira batzutik gaur arte, ze gustatuko litzaizuke orainetik geratzea etorkizuneko belaunaldi berrienean euskal gatazkaz edo bestelako mugimendu ez? Nik uste, belaunaldi gazteagoa gehan, askotan oso errez heltzen gerara edo katatzen gara epika hundietan eta anekdotetan, eta uste dut, eguneroko gauza txikiek ere eskainiak digutela. Hau da, epika hundi bat izan daiteke, ezakit, 40 personako sarekada bat egon zanean, norbaitek ihes egitea lortu zuela eta handik hilabete batzuetara itxasuna hartu
konstituzioa da. Eta niretzako historia polita da, hilabete horietan norbaiten etxean eta norbaitek zaindu zituen horien bizipenak jasoak izatea. Eta baita ere, aitor, ez dakit, ulertza ere ze puntutan gauden, niretzako bakera ez da existitzen feminismoa bat, baina, ere, beste testuinguru batean gaudela eta honek kalma eman beharko ligukeela beste modu batean begiratzeko iraganari. Eta feminismoak emanak dizkigula tresnak hori modu osasuntsuago batean, errespetuzkoago batean, jerarkiarik gabeko batean eta zaintzaileago batean egiteko. Aitortzan jartzen dut ere fokua, uste delako asko falta dela, eta nahiko nuke Euskal Gatazkaren memoria plurala izatea eta benetan askotariko hautsak dintzuten. Dago eta horrekin geratzen gara, ez dakit, solatzen garantu dut zareten galderarik edo gogoetarik partekatu nahi duzuen alarmadaren zerskatu eta lasik asko edo ez dela gero ere bai izango duzu horretarako aukera. Amaitze aldera, Maider, tezia dagoeneko azken txampane datazu, mendik aurrera zer? Berritu, ni iritsi puntu bat, enekin nahi unibertsitatean egon, nahi egon tematuta hau egin behar zara. Aukera duginun, beka lortzeko, eta horrek gustatuko litzaiake, eta hasieratik nire obsesioa izan da, nire elkarrizketatu ditudan emakumeek irakurtzeko moduko tesi bat izatea. Espero gaur nahiko diplomatiboa izatea, bintzat hori da nire obsesioa, eta tesiarekin ere horrela da, ia kazetarizatik natorrela, eta orduan, nire tutorak esaten du oso irakurte raza da. Orduan, gustatuko litzaiake, zabaldu ahal izatea, eta ez ere horrez nire izenarekin lotzen egitelako, edo gauzak publikoki lantzearen erabakerin aldekoan ezelako. Uste, egon bat dirala ere espazio pribatuan edo behitzak ez dianak publikoan egirak nahi honi buruz hitz egiteko, baina batez ere nahiko nuke hau izatea beste palanka bat aukera ematen duna jendeak bere, jendea identifikatuta sentitzeko ere historia hori eta jendea usartzeko kontatzera jasan duena. Berriz dioz, ez du izan behar foku batekin, iritsiko da momentua ere legitimatuta sentitzen geran edo legitimatzen gaituztena ez dakit gai konkretu batzuen buruz hitz egiteko eta mikrofono baten aurrean lasai esan alizateko pentsatzen eguna, baina guztiak ez dugula itxaron behar momentu hortara gure artean osatzen prozesu bati ekiteko eta nire intentzioa hori da, ez dakitzeko formatutan, ez dakitan itzakiak, ez dakitan dinamizazioak, ez dakitan bilgune feministari ematea tesia eta esatea haizu, ea balio dizuen zerbaitetarako, ez dakitan biktimaren katera jutea beste mota bateko errelato batzuk jasotzeko, ez dakitan liburu bat, baina nahiko nuke hori palanka izatea, jendeak espazio seguruak bilatzeko eta antolatzeko, ni guztiari buruz hitz egiteko, zer benetan, jendea oso indartsua da edo behintzatezien ikusi emakume hauek oso indartsua dira, bizipen handia daukate, baina indarkeria asko dago, tamin asko daude, eta uste dut hitz egin behar diala eta baliabideak eskaini behar diala horiek osatzeko. Esparru akademikotik esparru sozialetara eta bakoitzak normalako bizitzetara eta kolektiboetara erarotzeko bide horretan utziko dugu gaurko solasaldi hau osatze feminista horretan relatua osatzetik aragoa baina bide bezala edo abiapuntu bezala bilaka doi, eta eskerrik asko Maider gaur gorrotzun osatu honetan etortzeagatik da zuri ere entzule eta horretan ere gaudela hori. Horra zuen bezala hondean dira.